Peru, Nora, Jon, Naya, Alex, Aitam, Maite eta Maia. Apa txapeldunak? Venga, ondo zoazte! Venga, laster iturria dagota! Ze moduz? Venga, segi aurrera! Moduz! Onda, Edu. Zaitena? Ondo. Apa. Venga, Alex. Apa, txapelduna, Alex. Apa, nire. Apa, lai. Apa, Maite, txapelduna. Aitan, oso ondo. Apa, Maia. Bai, orantxe. Ondo está? Non gaude? Vale. Así es, moduz? Apa. Venga, guazen. Ikasturtea bukatu dugu. Ze moduz? Gozua dago?